Don, kikilikon. Akordatzen alzareten ere formula magikoaz? Etxeko txukuntzelanak nork egin behar dituen erabaki behar denean? Gaur ere erabili egingo dut! Txirri, txiribiton! Gaixo, Mirri, zer dugu? Aspalditik ez dugula etxa garbitu eta txukundu beharra dago. Horretxegatik berriro ere, txukundin beharra dago, etxa iztu iruditzen? Berriz ere erabaki desegun hori dagokio! Isabela, Manuela, Catalina, Tendeulente, Dibiton, Martin Zapaton, Cascamela, Trompeta... Laukilikon! Eta orain, don, kikilikon, zer moduz, kaixo? Oantxe hasiko da, eta instant batetan debuluzon izango da hemen, eta gaurko honetan txirrimer eta txiribiton detektibe bihurtuko zaizkigu. Baina lehen da bizi, sorpresa. Lasai, txiribiton. Iñaki Perulena naiz da. Esan nian ba, bueltatxo ematea etorriko nitzala. Sospretxatxo bat emateko asmoaz, zue bezala jantzita. Bai motel oso gustora horreri, mehezik eta. Txiribiton, oraindik hemena dago. Baina baduk eta merindatzeko garaia? Segi merindatzera, kontxo! Ez zeukat merindatzeko gogorik, pixko bat mehituen behar diat. Noiztik hasi zaigun txiribiton, erregimenia. Mira, txiribiton, noiz ikasi duk izketan? Ez du izketan ikasi? Bai, oraintxe bertan izan didak, erregimenia nagoela eta iztuela meriendatu nahi, oraintxe bertan izan didak. Bueno, bokailo txiki bat jango diat, horren gogorrezia eta zibar aurrenetik. Ikusten nola badakien izketan, jupitarek eta jupi. Txiribiton, sepotxinagoen. Baina, txiribiton, ustak bozina xikin hori, izketan ikasi baldin baduk, ez daukak horren beharrik eta... Ez duela izketan ikasi, berriz izan didak eta gezurteralakoa izketan ikasi du bai jauna. Eta xerraio, ez bali baduk ikasi, bost dagoela xerak. Naskatuta gigatuko gineateke, ire izketaldi eta ire berbasikin horiekin izketan, nahiago dian niretzat bakarik izatea demora ustean ni bakarik egiteko. Eta gu ere aspertuta geudek. Paiasorik dotoren aizela, politena, azkarrena, mututuko baitz, azer mesedea guretzat. Baina, txer dau. Txiribiton, ikasi alduk izketan, bai, ahez! Bai! Bai! Baietz! Bai! Ni erotzen hasiana! Lasai. Baina nola diteke hau xerra? Mirri, Iñaki Perulena naugeta, ez aldek ikusten. Iñaki Perulena! Ai, mira! Iñaki! Baina... Bai motel. Nola okurritu zaiko horrela jantzita etortzea? Bisitatxo bat egitea eta sorpresa bat ematea zueri. Eskerrik asko, don, kikilikonea? Eskerrik asko ez, zuengan etortzea kategoria handia duk. Ikusten txikiton, nigana etortzea kategoria handia duk. Aixak,
Iñaki, galderatxo batzu A ver. egingo izkiat. Esate baterako, iturri honetik basekian nik, A ver. esan ziate peinepein, altxatzen dituan harriak plastikozkoak direla. Egi aldari. Poliki, inori ez esan, baino egia dek plastikozkoa ditu. Egia eta zergatik ditu plastikozkoak bada. Ba, harria edo zein jasotzen duelako. Plastikoa jasotzeadik meritua. Jakina ikusten gizon jakintzua. Zer? Beste gauza, txiritonek ere, harri jasotzen hasi nahidik. Zein beharko luke horra ikasteko. Oso gauza zaila, txiribitonentzat. Bai, Orain arte egin ez duena lana. haitu aldok. Eta zer Lan gehiago? pixka bat, janaria zaindu, eta goizetan logei egiez egin, Goiz argitzekoan, altxa. Ez duk nahi orduan? Ez da. Utzi ditzagun olako mertxatzio grasikabekoak. Eta kontatu iguk esatu bateko, oingo azkeneko lauentan Japoi aldean ibilia izela eta zer modu zibilia izela. Oso ondo bilenak. Bai. Nikitotan ipongo ikusi aldituk? Ikusi banituen, zuzenduko nituen bai? Defendatzaile bolita zeukau. Eta, aixa beste galdeatxo bat, Japoiko partean nolakoa dira, hango biztaldeak. Mirri baina txikiagoa. Mirrian jainkoa izango litzake, ze dotoreara ze ederra, Japonen tartean. Hemen kasik ere, eta pentsa. Eta bukatzeko. Iñaki, basekiuk oso bertsolari jatorra izela, baina gauza premier bat behar diagu, donon kilikolekonen. Segatik ez digu botatzen aur kanta bat. Bai. Originala, Polik bat, Bai. A ber, ikasten dezuten, Ondo entzun, Bai. A ber. Shanti, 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 txibiri, txibiri, tedo. Shanti, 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 txibiri, txibiri, ton. Parabaran, tximpon. Txirrita, mirrita, txiribiton. Eskerrik asko! Baziren bitxerri, bitxerri txurrin, buztana harin. Baziren bitxerri, bitxerri txurrin, buztana harin. Txupek beti goze, ez inase, beti zebilen dena tripidezka. Eta txip, gaixo txip, askazuloan milika. Eta txip, gaixo txip, maiz nigari baka. Eta txip, gaixo txip, askazuloan milika. Eta txip, gaixo txip, maiz nigari baka. Baziren bitxerri, bitxerri txurrin, buztana harin. Baziren bitxerri, bitxerri txurrin, buztana harin. Txip beti, ip, askara hurbiltzeko beldur dardarka. Eta txup, urde txup, pluk, eta urrup. Eta txup, urde txup, bien bazkaz beteka. Eta txup, urde txup, pluk, eta urrup. Eta txup, urde txup, bien bazkaz beteka. Baziren bitxerri, bitxerri txurrin, buztana harin. Baziren bitxerri, bitxerri txurrin, buztana harin. Txupek behin, txurrin, txipen bustan harina, ahozkada batez jantzuen. Txipek korro, negar naztan zotinka. Txupek irri, sabel beteka. Txipek korro, negar naztan zotinka. Txupek irri, sabel beteka.
Baziren bitxerri, bitxerri txurrin txurrin, buztana adin. Baziren bitxerri, bitxerri txurrin txurrin, buztana adin. Baina egun batez, jaun tripero etorri. Honek txip utzi, ez baizuen aski gantz eta txitsi. Txupekin txurrin txurrin, lukanka eta odolki, txip egon lasaiki, noiz baiti izango izandi. Txupekin txurrin txurrin, lukanka eta odolki, txip egon lasaiki, noiz baiti izango izandi. Baziren bitxerri, bitxerri txurrin txurrin, buztana adin. Baziren bitxerri, bitxerri txurrin txurrin, buztana adin. Beraz ik potolo, ez duk izan behar txip. Aizak potolo, ez adi izan inoiz txup. Baina ip potolo, txingarreta talo, baina ip, ez izan dena trip. Baina ip potolo, txingarreta talo, baina ip, ez izan dena trip. Kaixo, Alexander? Kaixo, Zemoguz? ondo, Nongo tarra zara? Zubitarra, Zubitarra, bai, herri politia, edo auzo politia. Alexander, ze kantatuko duzu? Zerri eta merri, Bai, badakizu? Eta norekin kantatuko duzu? Josurekin? Biok elkarrekin? Bai, ezta? Ea ba, elkarrekin. txirrita mirrita txiribiton, zagarra manzana, ikatza karbon, mujer Andria eta hombre gizon. Bejon deizula, primeran! Alexander, Zubitarra da lehen esan dizudan bezala, eta Josu, Mertxe eta Ramonekin etorri da. Zuen artean zer zarete, Josu? Hau nire aita da eta hau andereño bat. Eta ze sari eraman nahi duzu ondo kiklik honetik? Zakit, nire nahi moto nahi du eman. Motoa, ea suerteri baden ba. Eta Zubitarrekin batera, noski, Urnietarrak Nagore hemen da gurekin, joan zen astean garaile suertadutakoak, eta zue bion artean ikusi behar genuke, ba, ea zeinen salsa taldekoa, eta zein pikakoa. Iñaki Peruna da, ala Txiribiton da? Txiribiton. Egin dezagun zotz. Beraz, Urnietarrak salsa taldekoak izango zarete, eta Zubietarra berriz pika taldekoak. Eta Alexanderrek primeran kantatu duelako. Ederki baino hobeto gu gaude hemen gaurko honetan, baina gustora egongo nitzateke ni esate baterako, eta baita zuek ere, noski, zuek ere gustora egongo zinatekete, hementxe. Azen olako ideia zurea joan den egunekoa. Danborra jo eta ze lortuko, ekaitzak biak blai ustea. Xera katarro harrapatu dudana. Langosta ustela, etzala zu bakarrik, horrela zabiltzana. Zure kulpagatik erroke, zure lelokeriagatik. Nero ni ere, horrela, atzi, horrela nabil, doministikoa, gelditu ezea. Atziz! Zalduzu zure zorra horretan, hemendik atera gaitzaken beste zerbait. Begiratu egingo du, zertxo bait partitzen dudan. Hemen dokat, Kariben egindako botin baten partea. Ui, zertarako, katarroa oraindik handiago egiteko,
Hala, ez zaitez txatxu izan eta bilatu beste zerbait. Honekin zerbait egin hau dezakegu. Bai, zure sudurrean jarri, hori egin dezakegu. Ia zure doministikun guztiak barnek aldea sartzen dizkizun. Begiratu egingo dute, beste zertza bai bote dudan. Honekin ez gara inora joango, baina buruko hile guztian lehortu egingo ditugu. Zure zulotan entxufatzen espadut. Kontxo, Filipurdi, ez zaitez horrela jarri. Digi borondate hore honez egin dut eta. Ta, zer da hori ba? Ez jakin ba. Ja? Zabaldu egingo dut. Bai, zabaldu. A ver. Zer dago hor barnean? Atxiz, hautsak! Atxiz, egin erazteko, hautsak! Baina zu burutik ondo altzaudea? Puxtarri, ea nolako puxtarrikotea lortzen duzuen, Salserok Nekane Etxaniz, Santi Aduriz eta Antxon Etxaniz. Eta noski, Pikajosuek ere ea puxtarrikote latza izugarria lortzen duzuen. Zubietarrak Josu Udabe, Mertxe Loyola eta Ramon Udabe. Autoen mekanikaz jarraitu behar dugu eta Antxonekin, eta berarekin gainera asko ikasi behar dugu. Zertan neurtzen da motor baten potentzia? Zaldekin. Zalditan, zuzen. Zerez lortzen da olioaren karbonila eta zikinak apartatzea? Filtroekin. Filtro ez. Zuzen, nola du izena bateriaren barruan gertatzen den ur eta azido sulfuriko nahasketak? Nola izena duen? Bai, nola deitzen da. Baterian gertatzen den nahasketa horrek. Ura eta azido sulfurikoa. Zena. Bai. Elektrolitoa. Lastima. Zenbat elektrodo ditu bujiak? Bat. Elektrodoak? Elektrodo, bai. Bi, zuzen. Diesel motorrek ba aldaukate karburadorerik? Ez. Ez. Zer lotzen du bielak? Bielak? Bai. Ziguinala. Ziguinala. Zuzen. Nola du izena banan-banan programaren aurkezleak? Mikel Agirretxea. Ez. Aurkezleak. Polonio. Polonio, zuzen. Pintxirripin programa norentza da, helduentzat, gazteentzat, ala aurrentzat? Siria. Siria! Nola du izena errenderian urtero ospatzen den musikaldi ospetsuak? Musikaste. Musikaste, zuzen, eta azken galdera, zein euskal talde igo da futboleko bigarren B mailatik bigarren A mailara? Eibar taldea. Eibar taldea, zuzen eta 8 puxkarri, saltza taldearen zat. Bederatzi gehiago, bai, bata izan da bakarrik, elektrolitoarena funtzionatu ez duena. Eta nork irabazi du, galdera hauek txirrindularitzari buruzkoak izango dira, eta nork irabazi du arraterako azken igoera? Gaston. Ez? Arraterako azken igoera nork irabazi zuen? Marino Lejarretak. Non jaioa da Julian Gorospe? Bainarien. Mailabian, zuzen. Zein txirrindularik irabazi zituen iazko Giro eta Turra? Steven Roche. Stephen Roche, zuzen. Non bukatu da aurtengo Euskal Herriko itzulia? Zegaman. Zegaman, zuzen. Zein Euskal Herriko itzulia irabazi duen, zein da Euskal Herriko itzulia irabazi duen azken euskalduna? Pello Ruiz Cabestani. Pello Ruiz Cabestani, zuzen. Zein euskal txirrindulari izan zen ziklokroseko munduko txapelduna gazte mailan? Arabako... Ziria. Ez da Ziria. Arabako... Basualdo. Ez, Joki Mujika zen.
Ze izen du Euskal Telebistan informatikari eskaintzen zaion programak? Gaur egun. Informatikari, Teletxip, zuzen. Nola du izena igandeetan Euskal Telebistan ikus dezakegun indiarrak? Personaia bat bada, indiarra, Euskal Telebistan, bazkalostetan, igandeetan. Siria. Ez. Winnetu. Esai guzul Nafarroako kostaldeko 3 herriren izenak. Siria. Zerea. Eta azken galdera, non ospatzen da urtero iparraldeko ikastolen aldeko herri urrats jaieguna? Senperen. Senperen, zuzen. Eta honela, 7 Pusterri pika taldeak lortu dituena txalo bero bat. Eta matematika frogatara joan behar dugu. Santi Adurizek egin beharrekoa. Laguntza pixka batez, noski. Amar Pusterri gehiago salsa taldearentzat 3 zuzen egin dituelako. Eta Mertxe gure laguna, Zubitako gure lagunak nahiago ditu izkiak, hobeto konpontzen omen da, eta hoxe egingo du. 30 segundu begiratzeko eta 30 egiteko. Lastima, ikustagun, xare ondo legoke, lepo ondo legoke, baina biga litzateke hemen itzuzena, ze Gabi ez baita deusik ere. Bueno, 6 Pusterri pika taldearentzat. Eta orain zuen txalda, Urtxoen txanda, eta nekane zuen txanda orain, eta oso okerrezpa naiz, futbolari batzu ikusiko dituzu, baina zuk zein herritakoak diren esan behar diguzu. Bale, denbora. Elastikoei begiratu ezkero ez dira mailabiakoak, baina ondo begiratu ezkero. Zuzen eta 10 Pusterri! Eta noski pikataldeko entzat, beste Josu, zuretzat beste hainbeste, 30 segundu dozkezu egiteko egia esan. Denbora. Zaratamo. Zaratamo? Izte Zaratamokoa diren horko jantzi horiek, baina nik uste baietz. 10 Pusterri gehiago, pika taldearentzat.
Bueno, bai Nekane eta bai Josu oso ondo egon zarete, baina orain dardaoskopioa frogatu behar dugu. Lehengoan lagun batek galdetzen zidan ea erraza zen ala zaila, zuek esan beharko diezue. Ea Nekane. Beste 10 puxtar salsa taldearentzat. Josu. Lastima. Ez apuratu alare, Josu. Lasai hartu, oraindik azken froga geratzen da. Eta 39 puxtarri lortu ditu orain artekoan salsak, eta 23 pikak esan bezala, oraindik zer esateke dezente dauka azken frogak. Txirri, Zer, Mirri? badakik zer esan digun Iñaki Perurenak Txirritan eta bioi. Zer esango zizuen, ez duela sekula santan zuen pareko hartabururik ikusi. Ez duk hori egia. Zera esan ziguk. Ja. Txiriton eta bion kategoriko pertsonak aspalditik ez dituela ikusi, eta pena ikaragarria dela, gu harri jasotzan esibiltzea. Bai? Eta ze egin behar duzu eba? Egin behar du, bada harri jasotzan ibiltzeko, bizimodua aldatu egin behar dira. Hori ideia ona da, Mirri. Bizitza sanoago bat egitea, beti onurakorra da, bai. Horixe. Eta lenda bizikoa esan ziuk egin behar dugula, Bai? lo askozaz gehiago egin. Egunero, bada, 14 bat ordu. 14? Ez, 16 izan di. 16 bat ordu. 16 ordulotan? Bai, jauna. Baina lanerako astirik ez duzu izango orduan? Jakina horretaz ere bizi zertxo baita esan ziguk. Bai? Bai. Seigula lan egiteak komeni, lan gehiagik egin dugula oain arte. Baina zuek biok ez duzu eta sekula lanik egin. Beti jan ibili zarete eta. Aizak Txirri. Zer? Horretaz ere emandik bere iritzia, Jateari buruz? Bai, jauna, harri jasotzaile hona izateko, Bai. ederki babo jojanda egon beharra dagoela, eta ondo elikatuta egon behar dugula. Entzura duzu hori? Aizue, ideia bat daukat, ni ere harri jasotzaile bihurtuko naiz.
Harri jasotzaile? Noski. Baina txanduk ikusten nolako beso sustarrak dauzkan. Ez duk balio. Eta zuek biok zertzarete? Gorila batzu baino indartsuagoak, ala? Begira, txiritenek gorila aurpegia dik hori egia du. Baina indarraren aldetik bio gaituk edozein gorila bezen indartsu. Tira, gauza bat egingo dugu, begira. Hemen diren aurtsoei galdetuko diegu haien eritziz nor den guirurotan aproposena harri jasotzen dizkigu. Galdetu! Ea aurtsoak, entzun ondo, eta esaidazue. Nor da zuen eritziz guirurotan aproposena egokiena harri jasotzaile bihurtzeko. Baina, ez alduko zu ikusi nolako giarra dauzkagun begira. Ze ondo biziko nahizen nik hemendik aurrera, janetalo, jantalo. Eta lehen da bizi, egindako hankasartzea konponduz saiatu behar dugu. Eta Ramonek pika taldeko gure lagunak esaten zigun, Arrateko azken iguera Iñaki Gastonek irabazi zuela eta guk Marino Lejarretak ez. Iñaki Gastonek irabazi zuen, guk beste froga batekin konfunditu dugu eta puxtarri bat gehiago du Ramonek ondo erantzun baitu galdera hori. Eta bestalde, Gabi hitza agertu da eta nik txartzat jo dut, inoiz ere ez dut aditu eta susmorik ez nuen existitzen zenik, baina Gabi existitzen da eta Gabik mailu handi baten esangura du. Beraz, 5 puxtarri gehiago ditu pika taldeak. Horrela, saltsak 39 puxtarri dauzka eta pikak 28 puxtarri. Eta puxtarriak honela ditugula lehen da bizi egin behar duguna frogari aurre egin aurretik, lehen da bizi puxtarri egin zein sari eraman ditzakezuen bai saltsak eta bai pika ikusi. Harri jasotzen ez, baina bai puxtarriak kontatzen jarriko zaituztegu orain, eta 3 koloretako puxtarriak emango dizkizu. Bakoitzak puxtarri kolore bereko puxtarriak hartu beharko ditu eta zenbatu. Hori izango da egin beharreko froga, eta presto zaudetenez, 1, 2 eta rau!
Bueno, kalma ditzagun nervioak eta pika taldea irabazi. Gaurko garaileak pika taldekoak eta datorren astean gurekin izango direnak ere urnietarrak, barka, zubitarrak izango dira gaur nahasmenekin gaude. 15 puxtarri gehiago beraz, gure pikako lagunetzat. Eta nekane, zatoz? Apustuaren garaia da, aste honetako eta joan zen asteko puxterriak zenbatuz 94 dauzkatzu zu ikusiko zu zenbateko apustu egiten zuen. Idatzi hemen. Eta buelta emango diogu. Eta orain, txirrimituari eragin, ea. Horia. Suerte honeko, mirri irten da, eta ikustagun zenbateko apustu egin diguzun. 9 puxtarri. Segurutik jo duzu, baina gero ikusiko dugu zuen 103 puxtarri horiekin ze sari eramaten duzuen. Eta orain, pasaizu ikusi behar dugu, eta esan dizuet lehen programa zeran, Txirrimin eta Txibiton detektibe bihurtu zaizkigula gaurko honetan. Bai. Nere zaumat ez da laguna sikira ere, baina aristokrata baten arazo larri bat konpondu nahian dabiltza. Gaurko honetan, Txirrimirri eta Txiribiton. Ai, bai zoritxarrekoa naizela. Orain ere bai. Tentsio altua, dudala uste dut. Pilula batzuk hartu beharko ditut. Ai, bai zoritxarrekoa naizela. Estomako zulotik mina sentitzen ari naiz. Zer hartu beharko? Hobeto nago. Ez nago hobeto. Nahiago dut aipatzear ez hobeto nagonik bestela, beste oinazeren bat etorriko zait. Eta Martxelino, gure sukaldari lerdo horrek, ze menu jarriko zuen gaurko. Menua! Mesedez! Berriz langostatan gulak. Eta jabuboko ura jazpikoa, eta da marru bitarta. Bai bizitza tristean ere. Nola gustatuko litzaidaken porru patata jatea. Baina nire posizioko pertsona batek ezin dezake porru patata jan. Egunkaria! Ia nire akzioak nola dabiltzan. Ziur bera jo dutela. Ia? Tatxan.
Ah? Ez? Gora egin dute? Ze ondo? Ez, gero berakada gogorragoa izango da. Horoskopoa. Zer esango dit gaur horoskopoak? A ver, ea? Zure tristurak pasatuko dira? Pasatuko dira? Munduko pertsonarik zoriontsunaren alkandora jasten baduzu. Munduko pertsonari zoriontsunaren alkandora jasten baduzu? Etzekiat, Txiribiton. Etzekiat Mirriren okurrentzia hau bidezko ote den. Gu detektibe bihurtzea... Bai, bazekiat guztiz itxuroso gaudela, batez ere. Baina era, detektibe batek benetan bikaina izateko bi baldintza behar ditu gutxinez. Bata, argia eta adimentsua izatea. Ulertzen? Aizak, Txiribiton, ni argia, adimentsua, azkarra eta bizkorra nau. Hori dudatan jartzea ere. Baina ez da nahikoa detektibe izateko. Beste baldintza bat ere garrantzitsua da. Prestigioa, sona. Eta hori da guk behar duguna. Ez dugu honelakorik. Ez gitu inork ezagutzen. Bai, motor, bai. Fans piloa dugu, bai. Baina, pailazokeriak egiten ezagutzen gaituzte, eta ez ditxek sinetxiko gu orain detektibe sartu garenik. Eta ez zigutek batere lanik emango. Iep, gora matxitzako! Akabo gure bexero falta. Ikusiko duzue, bere ala hasiko dira telefono deiak. Ona, egunkarian ezarri dudan eiragarkia. Zeo zer galdu alduzu? Lapurren bat harrapatu nahi? Mirri detektibe ospetsua eta Txiribiton laguntzaile jatorra. Munduko detektiberik onenak eta alaienak. Etxetako enkarguak egiteko txirri morroi lerdoa badugu. Hauxe da nik behar dudana. Munduko detektiberik onenak. Bere alaxe esango diet bila hasteko. Telefonoa... Telefonoa... Mirri, eskubederik etzeko korrelakorik egiteko. Hirura gaitut detektibe, eta nien hau morroia. Begira nire sistema, zein ondo da bilen. Telefonoa, egia da. Bai, izan? Bai, jauna, Txirri detektibea, eta Mirri eta Txiribiton laguntzailea gara. Nola? Bai, badakit ez dela onerrela agertu egunkarian. Oker txiki bat izan da, badakizu. Badakizu egunkariak nola dabiltzan, Zer esan izenuke? Bai, aizu baina hori oso garestia aterako da, Ondo, konforme. Bai, agur. Kontxo Txirri, esantza zertxo bait! Mister Txakur haundi zen, eta oso aberatsa da. Eta txe nahi du? Munduko pertsonarik zoriontsunaren alkandora nahi omen du. Horoskopoko goboak dio nonbait, ura jantzi ezkero, tristezia eta gaitz guztiak sendatu egingo zizkiola, eta nahi duguna ordantzeko prest dagoela. Eta non bila genezake munduko pertsonarik zoriontsuena? Egia, Txiribiton, aldizkari hauetan danak poz ez eta kontentu da saltzen dira. Ikus ezagun norden zoriontsuena. Txiribiton! Gerba
Gervasio tripa hundia, munduko bokadillo jalerik handiena, favorez. Ez, Txiribiton, ez. Nik uste hau izango dela. Bera, hau izango dela ez oriontsuena. Tximueneko Estefania. Printzesa da. Eta gainera, guapo eta aberatsa, No? Ideiarik ez daukazue. Nik esango dizuet. Ara, Diego Armando Mirridona, hori zebai dela munduko zoriontsuena. Eta zergatik? Zergatik? Bai. Futbolista delako, aberatsa delako, emakume guztiek maite dutelako, eta gainera, estatura egokia duelako. Txikia dela, ez jauna bonsai bat duk. Begira, Mirri eta Txiribiton, gauza bat egingo dugu. Norberak zoriontsuena jende desberdina dela pentsatzen dugunez, gauza bat egin genezake. Denborari galdu gabe, guazen norberak usten duenaren bila. Eros dezaiogun haren alkandora, eta Mr. Txakurra hundik esan duenez, diru problemarik ez dagoenez, erosi eta ekarri dezaiogun. Ados? Horixe! Baina bero ondia zeok, holako uniformeak joateko. Agur! Agur, Mirri! Tira, nire bano alden bailen. Agur, Txiribiton! Lana ondo egin! Oso ondo, dudarik gabe Gervasio tripa hundia tortilla jalerik handienetakoa dugu. Segi, Gervasio, segi! Entzun, jaun Andrea, Gervasio gaur benetako rekorra egin du. Guinness liburuan egoteko modukoa. 107 tortilla janditu ordu laurden batean. Txalo beroa! Benetan gizon zoriontsua da gaur Gervasio. Munduko gizonik zoriontsuena. Zer gertatu zaio Gervasiori? Indigestioa du Gervasio. Zein gizon makala. 107 tortilla besterik ez dukan eta ara nola geratu den. Ez du zorionik berezi, ez da gure txalorik ere. Mosholov txatxua. Lertini babini. Mahaderin kalamidaden. Chon kula. Kaixo, zu Estefania zara? Bai, eta zu Rokito. Ez. Amulaja? Ez. Pitita Rituejo? Ez, begira, ni txirri naiz. Txurri? Ez, txirri naiz, eta zuri gauza bat erostera etorri naiz. Bai, baina komertzio ordua pasa denez, 120 baten errekargoa egingo dizut. Esan zer nahi duzu, nik dena daukat eta salgai. Nobioak, jantziak, argazkiak, jateak. Esan zer nahi duzun. Zure kamisa. Nire kamisa? Bai. Zu munduko personarik zoriontsuena zarela uste nuen eta horregatik. Ni munduko zoriontsuena! Bai. Ni munduko zoriontsuena naizela dio! Eskubiderik ez dago! Munduko zoriontsuena, Eta orain Diego Armando Mirridonak azkeneko penaltia jaurtiko du. Denak tente, penalti honetan baitako ekipoaren galtzea ala irabaztea. Aizu, Diego Armando! Emango adidazu kamiseta. Tori. Zuretzat. Eskerrik asko! Jaunak eta Andreak, erabateko porrota Mirridonak egin duena.
Kontxo Txiribiton, ez du kainarreza munduko zorion zuena aurkitzea, Mirridona. Penaltia jaurtik itzen ere, ez daki. Dirudien ez Mirridona hori ere ez da munduko zorion zuena? Eta Tximuemeko Estefania? Ez da ere. Ez da Gervasio Tripaundia ere? Nandaba munduko pertsonari zorion zuena. Argazkietan irrifartu agertzen direnen artean espada. Ni neuroan inauzu munduko zorion txuena. Kontxo, ez duzu beste munduko itxurarik? Ez ikusiarena egiten dut. Eta ze uste duzu, mundu zu baina zorion horik ez dagoela munduan? Bai, baina besten zoriontasunak postu egiten hau. Horregati naiz, horren zorion txu. Eta besten tristurak ez zaitu tristetzen ala? Bai, arrazoia duzu, baina triste daudenei laguntzen saiatzen naiz, eta saiatze horrek postu egiten hau. Eta oso aberatza zara. Ez, baina pobrea ez. Bizitzako baina badet, eta ez dut gehiago espero. Mirri da Txiribiton, hau dugu munduko zorion zuena, Egia, orduan jauna salduko aldiku zure alkondara. Ez? Zergatik, esan duzu esan jendari laguntzea atsegin duzula. Bai, baino, kantoian zegoen eskale bati erregalatu diot. Ikusi? Eta zer egingo dugu? Zeba? Begira, gu, Mirri eta Txiribiton, detektibea gara. Bai? Eta Mr. Txakurra hundik kontratatu gaitu munduko zorion zuenaren alkandora lortu dezaiogun, berak uste baitu hori jantzita, zorion txuago izango dela. Nik esango dizuet, zer egin. Benetan lan handia egin didazue. Alkondara hau jantzi dudanetik, askosa zobetogo sentitzen hasia naiz. Ez daukat sabeleko minik, ez eta tentsiorik. Oi, zein zorion txoa naizen. Itxoin pixka bat. Dirua! Hartu zuentzat. Horrela zuek ere zoriontsu izango zerate? Barka, Mr. Txakurrondi, baina gauza pare bat esan nahi genizuke. Esan ba. Lehendabizikoa, munduko pertsonarik zoriontsuenak alkondararik ez zuela. Eta bigarrena, jantzi berri duzun alkandora hau, eskinako dendan erosi dugula. Begira, hemen faktura. Orain arte, Deburuzonen nahiko nahasmen ezpadugu izan, orain pasaizoan, ara hor zoriontsu izan bai ala ez, haze saltsa antolatu digutena. Zu zoriontsu zuaz programatik kontent, nekane? Bai. Eta ze sari dara mazue? Bideo eta telebista. Bideoa eta telebista, eta polsa bat ere 103 pustarrirekin, ezta? Tira, zuek sari horiek eta gurekin idatzi izan duzuen hori, beste sari batzu eman barezkizugu, ala nola, irrati kaseta eta Eusko Jaurlaritzak ematen dituen liburua. Joan zen astean egiten dizuen galdera, ingelesez nola esaten da mesedez, eta erantzuna, honako hauxe. Please. Asko eta asko gasmatu duzue, eta horren froga hemen dauzkamu postaleak nekane lagundu idazu mesedez, eta 3 postalea atera izkidazu. Hiruiek, zein izango da 3 lehenengoa? Hau izango da lehenengoa. Bueno, lehenengoa, eta irrati kaseta irabaziko dena, Ikaztegietarra Miren Eriz. Eta liburuak Mirari Errenteriarra eta Nagore Otxandio Igorrekoa, Bizkaitarra berau. Eta aste honetako galdera honako izango da. Gaurko Dondon Kikirik honen hasieran Txirrimirri eta Txibitonek zotz egin dute. Baina zein kanta erabiliz egin dute zotz? Zein kanta erabili dute Txirrimirri eta Txibitonek zotz egiteko Dondon Kikirik honen haseran. Zuen erantzunak, hoi bezala, Dondon Kikilikon
625 posta gutxatila Donostia da. Aztibili, lehemele bidali eta gustora jasoko ditugu zuen eskutitzak. Eta ez oso gustora, pena pixka batekin bai, baina aio esan berritzugu, aio urnitarrei eta aio zuei guztioi. Datorren astean hementxe izango gaituzue. Don kikilikon. Aio ondo izan.